Kaixo eguardion, Amaia Dia de Monasterio gure naiz, Oñatitik, eta aipatu nahi dut EITB-ko maratoia, zaindu zure bihotza, zelako importantia dan. Guruzu geixo jakin, etorri! Bihotzaren zaintzarako elikadura. Nondik hasiko gara? Paziente bat datorrenean elikadura zaintzera, lehenengo egiten duena da ikusi egunian zehar, astian zehar zer jaten dauen. Protagonistak izan dira barazkiak eta frutak, hemen dakozunak, oin garaikuak, ez da? Frutak egunean 3 behintzet eta barazki asko sartuko bere plateretan. Zuntzak bitu, zuntzak bihardia. Zuntzak iken daue, komoikoko estiloko joku horrekin akordek izarai, arrapo iken daue, komeni ez diren gauzak eta horrein artean, egongo dia koipe txar horrek. Entzun inbizako bihotzari, eta emozionalki nola gauzen be erreparatu inbia da. Orduan, elikadura eta psikologia landuku gehi ariketa, mugimendua. Zatek izaten dut zetori? Gerri bueltia importantia da arazo kardiobaskularretan. Diabetesa, tentzino altua, kolesterola, eta arazo kardiobaskularrak oso erlazio zuzena dakoi zagarri txuriakin, gerrixan gerak eta sekun pixu horrekin. Orduan, entzuten hasi bigara gure gorputzak zer dabilen esaten. Bigarren platerera balin bagoiaz, hasiko gara arrain urdina geiketan. Bletxa formia balin badako urdina da. Horrekiakuak inbiu gehitu asko astian ziar. Eta asko esaten dunean da bentzet astian 3 egunetan arraina gehitzia. Lekaliari berzbe protagonismo emuten hasiko gara, momentu honetan sakramentuak alde batera itxikoitu. Zate bihotza zainketan gabiz, eta ikusi bihu elikadura plan horrek 2-3 hilabetetan gure analitiketan ze efektu dakon beste botikak ero hartzen hasi aurretik. Lupa jarri bisako trans estiloko koipiari. Koipe horrek ez datoz era naturalian gure janarietan. Ez dator esnian, ez dator arrautzetan, dator prozesatuta datozen janarietan, produktutan, industrialetan. Horrekin ojo ibili bigara. Horrei dia koipe oso arriskutsuak. Eta horrei dia kanporatu biunak. Arrisku edaku grasa transetan eta gatzetan. Gatza. Fuera gure elikaduratik neurribariko gatza. Eta gatz horrek janari prestatu eta industrialetan asko daku. Zerri jarreko xo detailia? Frutu lehorrari, intxaurrari, urrari, asixari, asixa kalabaza pipak, girasol pipak, aguakatia, oliba, olioa, gordina, gure elikaduran errezeta egokixak preparauta. Orduan, labur bilduz, elikadura dieta mediterraneoa kantauriko dieta ikia komenixaku. Lekale asko, arrain asko, bigarren plateretan, barazkiak, garaikuak, kolore pila bat, akordau, kolore gorriak gure bihotzien dakon efektu positibuakin, eta emozionalki azarre eta betik aurpegi txarrakin, horrepe gure bihotzari kaltea handixa ikena. Estresa eta gauzenian, bizitza sedentaixua iruaten dunean, oso agenda betiak dakunian, bihotzak asko sufriken dago. Deskantzua oso importantia da, lokalidadia. Hau ez da bakarrik dieta, salida askoko plangintza bat inbia da, eta multifaktoriala da. Gero fijauko gara pikintxo bat, zenbat ur eraten du, ura, frutak eta berdurak, lagunketan dozku azeteta handixo izaten, eta nekatuta eta estreseta gatozenian jateko modua asko aldaketan dago, elikadura emozionala, eta ze garrantzitsua dan bizitza aktibo eta kirola ikia. Kirola, mugimendua, lanaren, dakun lan motaren arabera, eta indarra lantzia. Arazo kardiobaskularra dakunean, botikak hartzen dunean, batera garritasun bat egon bia da elikadura eta botika horren artean. Adibide txikitxo bat. Antikoagulantiak hartzen du, antikoagulantiak eta vitamina K ez dia ondo eskonketan. Kalte ikixau, baten efektua. Ordan vitamina K dakoin barazki eta frutak gure elikadura planetik etara egiten du. Zelako garrantzitsua dan
aholkularitza nutrizional egoki bat eukitia olako kasutan. Galdetu, aztertu eta lasaixo biziko zera. Gure bihotza entzuteko momentua da, gure zaintza iteko momentua da, eta ze garrantzitsua da, zer ekarten duen etxera, ze prekozin hau, ze janari industrial. Grasa trans horrek oso arriskutsua dira eta lupa jarri bisa borreri eta irakurrin bio etiketak. Bertako produktuak erosi, karnize xafan, peskai xafan, bertan sukaldatu eta momentua da, entzun bihotzak.